Mendebaldeko Sahara ez da kazetarientzako herrialdea. Erakusketa honekin hasiko dugu, Getxotik mundura, mundutik getxora, ekimen solidarioaren beste edizio bat, aurten ere Getxoko herritarren elkartasuna eta konpromisoa ospatzeko. Izan ere gaur inoiz baino gehiago beharrezkoa da udalak nazioarteko lankidetzarako politika bultzatzen jarraitzea, pandemiak eta ingurumen arazoek erakusten baitute arazo globalei modu globalean erantzun behar zaiela, guztiongan eragiten dutelako. Eta gure kasuan, herritik bertatik inoratzean ez usteko. Aurten ohiko erakusketez, azoka solidarioez, hitzaldiez eta getxo bidezko merkataritzako kafe eta kakaorekin esnatzen da. Ekimenaz gain, ospakizun bat izango dugu, txirotutako herrialdeetan proiektuak sustatzen, 25 urte daramatzaten 8 entitate omenduko ditugulako. 25 urte eta gehiago elkartasunean ospatuko dugu.